Josu Risa hildakoa, ba, zeraman 30 urte FCS-en lanean, eta lan itzipu baten ondorioa, ba, aurreko tirarean hil zen. Uztailaren 10ean, San Ferminetan, gaueko txandan lan egiten zuen, eta justo ba, kontener bat atrapatua geratu zen kamioian, eta bera beste gidari baten laguntzera joan zen, eta segurtasun protokoloa eta hoez betetzeko ba, kamioneko kabinatik erori zen buruaz. Eta ospitalean egon ondoren, 10 egun edo koman, ba, azkenean hil zen. Ikusita egoera hain larri den, ba, langile batzordetik gaur greba eguna deitu zen, FCS-en, maitasuna eta babesa familiari emateko hasieran, eta bueno, eta ere FCS-ari erakusteko ba, salatuko dugu egoera ere bai, eta prebentzio protokoloa bete behar dira. Oraindik ikerketa egiten ari dira lan istripuari, enpresatik eta bueno, mankomunitatetik ez dugu erantzunik. Kamioi oso ezberdinak daude, jakinda langiek normalean ez dute erabiltzen kamioi berdina egunero. Gero enpresak ba, bai eraten du prebentzioko protokoloak eta dena betetzen ari dira, baina gu erantzen dugu argi gezurak dela. Azkenean formakuntza ez da liburu bat eman eta irakuri, baina hori, azkenean kurtsoak egin behar dira eta langiek jakin behar dute ze marka den, ze kamioia nola egin bere lana. FCS mankomunitateko azpi kontratu bat da eta pliegoan agertzen da zenbat langile egon behar diren, ze txandetan eta bar. Eta askotan zerpazten da, egunean zehar bai betetzen ari dira, baina gauetan enpresa ekonomikoki ba, irabazi nahi dute dirua edo, orduan eskasa zer egiten dute ba, langile gutxiago kontratatu. La vida de los trabajadores y trabajadores es igual.